Ez dakit, ez naizen ondo esplikatzen, edo eta ulertzeko zailtasunak dauden. A ber, hemen kuestioa ez da EH Bilduren errealitatea nagusitzea edo EAJaren errealitatea nagusitzea gizartean. Ez. Hemen kuestioa da gizarteko errealitatea ezagutzea eta errealitate horri erantzunak ematea. Hemen gaude erantzunak eta konponbideak emateko. Begira, nik ez nuen ezagutzen osasun garraioko sektorea. Baina interesa eta lana hartu dut sektore hori ezagutzeko. Eta gainera begiak ireki dizkigute behin baino gehiagotan osasun batzordera etorri diren eragile desberdinek. Eta eragile guzti horiek, guztiak ideologia desberdinetakoak bat egiten dute beraien diagnostikoan. Sektoreak dauka diagnostiko bat, gobernuak dauka beste diagnostiko bat. Hemen badakit inor ez dela egia absolutoaren jabea, baina erdibideko bat egongo da, ezta? Eta ez gara gai hori ikusteko eta horri erantzuteko, gu horretan ahalegintzen ari gara. Eta guk argi daukagu eta helburu bezala jarri gara legegintzaldi honetan osasun garraioaren sektorea hobetzea. Que por cierto, gobernu honek behin baino gehiagotan onartu du osasun batzordean zein den egoera. Eta onartu du egoera ez dela ona. Ez dela zuek nahiko zenuketen bezain ona. Eta hori badakigu nola dagoen. Etengabe errekurtsoak ditugu esleipenetan. Etengabe. Izan da esleipenen bat errekurritua ez dena. Errekurtso horien ondorioz zenbat diru galduko du gobernu honek. Irizpideak errebisatu dira, eginda azterketa sakon bat. Ikuskaritzak nola egiten dira. Orain, errekurrituak dauden bitartean, zenbat diru gehiago jarri behar du gobernuak dauden zerbitzuak martxan jartzeko. Esan du lehen, 30%, errez esaten da. Eta diru hori nora doa? Giza baliabideen baldintzak hobetzera, baliabide bitartekoak hobetzera, ez. Eta ardura norena da? Ardura jaurlaritzarena da, osasun sailarena da, ez da enpresarena. Gauza bada, harreman laboralen legalitatea, hor enpresak daude, baina ardura, norena da ardura? Eta hori asumitu beharko dugu. Ez dakit entzun gorrak edo itxuak edo zer gertatzen da. Ez dakit betaurrekoak behar diren edo sonotone deritzon aparailua behar den. Baina pizkatxo bat behar duguna da, humiltasun pizkatxo bat, eta goazen konpontzera. Eta argi esango dut, gure helburua ez da izan sektore honen kudeaketa publifikatzea. Ez da izan, ez nahastu. Gu nahi duguna da, kudeaketa benetan eraginkorra eta hobetzea eta hobea, ona izatea, kalitatezkoa izatea. Badakigulako horrek zerbitzuaren kalitatean eragina daukala. Badakit pentsatzen duzuela, EH Bilduk dana publifikatu nahi du. Gu kudeaketa publikoaren alde gaude, baina lehenik eta behin nahi duguna da, momentu honetan martxan dauden kudeaketak hobetzea. Eta horretarako gainera proposamen desberdinak jarri ditugu mahai gainean. Orduan, identifikatuak baldin baditugu zenbait akats, zenbait gabezia, eta ez da egia lehen, Barrio jaunak esan duena kexak, defizientzia gutxienekoak direla. Legebiltzar talde guztioi aurkeztu ziguten txostena, argazkiak, hemen izan ditugu, goazen biztazo bat ematera, hartu lana aztertzeko, ikusiko dugu zein den egoera. Baina, tira, gaurkoan, nahiz eta desberdintasunak izan, guk egin dugu ahalegin bat, eta onartuko dut ere, guztiok egin dugula ahalegin bat, benetan konponbidea emateko egoera honi, eta ea gai garen, apirilak 11ean bilduko den mahai horretan, hitzarmen autonomikoa lantzen ari den mahai horretan, akordio batetara iristeko. Guztiok eskertuko dugu, baina batez ere herritarrak eskertuko dute. Eta azkena, datuak, hemen berriro datuak eta datuak, jarri da, datuak epatu dizkizut, datuak guztiok ditugu, baina ea osasun sailak ze datu jarri dituen osasun batzordearen eskuetan
eta oposizioko taldeak egin ditugun informazio eskaera, galdera, zein hainbat ekimenetara. Baina tira, gaurkoan postekoa, akordioa daukagu, eta apirilean soluzio batetara iristen gara. Eta bestela, jarraituko dugu temati, legegintzaldi honetan, gai hau konpondu arte. Eskerrik asko, Ubera andrea.